Ni Bermiotarra nahi. Bitu, ez da gauze edarra horiek, historibe kontaten hastien, opera bizizan dauen gauzie esaten baino. Barro barrun dago zulakon da, sentidu zulakon hori da, dakizu, zeu izar pasadatzu. Urte beltza benetako pasa izan dola, urte, bost urte, gogoratzen az, eskolari bilinitzena da, zelako bizize. Jateko hori bestut izan da, txarto betxarto, uzgerri izatzen dagunen. Da eskolan ba, zezagotzut, gogoratzen ez, berrota bozu lagune biligaritzen gu, gela baten. Neguen hotzetz izan dagoeneko, behizuke bialtzen gaitu zen kabure, egurretan. Amarroteko mutilek, hartu sakue, da egurre pile, ez du fera botateko. Egure eskolian talan, haren orain ez konservatorio de musika dago. Haren ezazien eskola guriek, Egirue ba bitu, Bermio beti zen da Bartzalerri beti. Gogorra esan da Bermio. Neuteitzela hemen zazpilaguna fusile zaugien, gerria maitzutek gero. Bai herriz esan zen, ba, euneko laro behi baino bizago Abertzalie. 12 urteta dakotela eta orduen ba Euskalduntasuna da, dana bildurre baino zan egon. Osa, dana esan ez dut onzan dana, Euskal kontzientzize ba ez din onundan. Gentik aratut onda, disko danak, kanta, abesti danak erderaz esatzen ziren. Nire gazte denporan Bermion euskera utz izan zen. Erderaz izan duen nontzin kanpotarren batek. Bai gauze, ez dezan gauze erreza, Bermiotar bat erderaz entzutie kalien. Bermiotarrak euskera ez daki. Ez hori txarrez erderaz itzen daukente piluki. Eta nago egunin hau lane, ama batek imiri etxotzen erderaz horra. Osar baten atzogo nahi osar baten ama, imiri euskera zorra. Eta gero eurin hartineo eta erderaz ustabe, kristo pasaten da. Ez, Bermioko euskerie. Bermioko euskera, ni neube erdikun tamin hauen nahi. Inoagaz nagoneko Bermiotarra iztanagaz, beti pentsaten dut, honek ez toztu lertuko esangoten gauzia, da beti zen dut alegine, euskera landu hauen ero eitzen berba. Ba, kaki gara, da zer da kaki zuen, jun gara, kaki gara, sobera, ainitz, haulako berbak emastikia, neskalaguneri emastikia, esatezatzui. Nire gazte denporan, badiotzu Bermion portun ez da otezan lekoripe baporik imetzeko. Bermio, peninsule guztezen dinotzut, Portugal kontata, dana ezetuten doteta. Peninsule guztezen Bermio da Barbate de Franco, Huelban. Txaluperik izan otezan zen errezaki. Bai, Bermio guztezen, 1.600 arrantzaleron gari nire gazte denporan Bermion. Horein ez irure blarean nero bain ustez. Bueno, okinzu Bermion orduen, tailarrape bai gintzuz. Txalupek etxan dezen barrezek, da makinek etxeko etxe barria eta imega eta braulio eta tailarrako gintzuz. Industrizen okinzu bauri, 33 fabrike bai arrantzakoek. Bai, itzozuri begirek ez hau industrietan gizena. Emakume ez dut esan zin fabrikera, ero zare egin ebe bai. Zarekin onzin Bermion orduan, igual laro gehi zarekin bai. Horrein ez duz biro baina. Fabrikete eus, bost fabrikete eus, salik, bueno, egiz esatekoa salika produziten dago igual lehenko 6 fabriken gainero, gizeu, bera pakarrik. Gente asko dago kanpura biharrien. Gernik ero zorrotzaratuz biharrien. Da orduan deus beste mundu baten bizi diez. Orduan herriko hori gauzile bagaltzin duen. Enokintzu hori, zare gine, gare, neskatile, berbakune bat. Bermion berbakune berez ez dago. Seguro egon zari Bermion nuna tabernatan da entzute jentie. Ez da laulan da. Hori berbakune, duri galtzin du asko. Hori erabiltzen dugun dino, hori lauek esan arren, lehen itxasorat ibilgaritzen jentik. Asteburuek ebitu, hundegan otuzan zan, garamoli. Gramola publikue da, nesetu gore. Dagoten Andria nesetu duten. Da bertarak, Bermiotarra, Montekarra, Posturizarraketan, da ba, neko galako izatzen da. Egun danatatik, egun berez ezenatik arrantzale egune, bigarren antramai egune da, bilen beratzi zen,
da kristolako zeize. Herri dana, orduan dana desarrantzalik. Ez da, ondarra bezen pasaten dana, alardi netzoila izten andrare, hamen andra dizegefike arrantzareko nien. Bai, herri dana da arrantzali, danak emaun izan zitzen. Bai, hori arrantzalegune da kristolako eta gero zukalkize. Aurten berreun kasul ondiez, bai, bermion onda, 314 kasula bai. Da ambiente batzue, txistularize, fanfarrize, pertsolarizek, eta ikaratuteko egun esaten da, beti asko. Ez zute zango, asko betxe horik eze, tabernak exagera bat. Bermion onda beti taberna bate famoso zandana Madalenek, ontzepe, jokera handize dako horre taberniek. Ontzeko moten dago, antzoan bokadillo moten zu. Salazoien antzoan bokadillo tzu, da merke, da jente zuten dago bokadillo zaten da bertara. Den dake horrein baino gehiago. Horrein, klaro, baina esparraketik eran eroskitze, den datzik sekundatu. Santa Maria Galien bat dago, Rosamotriko nekue. Hori taberni dino txutenetik 40 metro. Bai, badauze lehenko den dape. Hor parte zarrinda. Bueno, Bermio lehen bestezan ribetolan erropak eta Bermioko gente beti zuten Gernikera eta Bilborat. Badauz den daki Bermio nontxepe. Bai, klaro, gaur egunien ez uzolak almazenatara da, dana dago zu. Hori zan ebide. Bermiotarrak famosuek Juan da Kuriosa zan, kolonegaz, Juan Sebastián Elkanugaz duzana, munduri huelti moten, da ailega zan. Kasualidade da, 240 laguntzun ziren, munduri huelti moten, Elkanugaz, sinestuko zu 16 lagun etortzien bizirik. Lau bermiotara zan zin, 8 euskaldunetik, lau bermiotarrak etortzinak egueltan. Poeta Ercilla, el autor de la Araucana. Araucana esan da, obra cumbre de la literatura suramericana. Bermion gehien destacadizen gizonak izan diez, arkitektuk eta pintoriek. Nestor Bastartzea bermiotarra da, eta ni berari Nestor heli galditu nintzen. Nestor, zeitzituz Bermion lehenbe bai duentzepe bai pilo bate pintore. Desan uste, bakizu zereitzi pentsate duten dala. Ni neu karrantzale izan da, enai pintorie, bainik bortza manegaten dakitze, eta zeitzik, vapora pinzete. El bermeano cuando sale de casa y va al puerto, se está fijando en los colores de los barcos. Eso es verdad. Bitu, bermiora datozeneko gentie, gehien atentzio deitzu dentzuena da, hau portue, museue bada, kasinu bai, Santa Mariako Elizie, frailetako konbentu bai, la serie Cosmogonika Nestor Bastartzeana, kasinu morru dauena, kunan, biribil baten, 53 balako diez, estatue. San Juan Gaztelu bat zegoetzako zezango zute. Eta gauze bat, ez da religiosu bakarri da, behitu detaile bate, Bermion dago itzure bat, vapor bate barreze izan zaneko, vapor barreze, berenkatutzen ez da, berenkatu gizan da, bentezir. Da due, kabu, da matzitzako. San Juan eri, 3 buelta, San Juan eri vapora txistu zoten, ziren izoten, San Juan eri, berenkatuten vapora, 3 buelta, da neskatilek, vaporeko neskatilek, enbez de barrun juen vaporia batzu zutezan ezen. Zutezan zin San Juanera, promesetzen San Juaneri, zugerti moteko vaporak arrantzan ondo biltzeko eta una mitologia satirez. Da ondo gente segidutzen da. Da gero turistikamente mundatzo, hemen kosta guztizen ez daue, hori baino bizitago haurik, neguen baino espadabean, zapato domeketan hauran dago zu genti. Alemana, frantzizak, ingelesa da. Txarrakona da, 240 eskilarak egon bizule. Baina mitologi utze da San Juan. Zelan ez hauena. Dago, San Juanetagoz, 7 urtero. Aelizien zana. Zu hartu zauen, edo montzoien, barriztuen zan,
organu ostu, organu barreze egin, kristolako galako. Eta premio da, premio ne alakut dau, jurisdizioen dau. Eta bakizok, klaro, bakizotik ikusitzen da San Juan. Eta sartzen zen da, aurrena dala, zuen ez da hau. Pro San Juan dugu talde ba bermion. Hori Elize dana darun aurrera. Eta dana desbermiotarrak. Bakizutarrak ez da horre. Eta arreglateko da dana bermio komoten dago beti diruen. Eta bakizu hasi izan, diputazioen bitzartez, gure bakizu hori mone turistikamenteko inzarra. Da bermio hori kentzien hori protagonismu San Juan bakizu. Eta bakizoko restaurantatan, plateratan, San Juanen irudiz eta dibujetat. Eta dale, eta diputazio bezaten, Armazabine, Kriston Armazabine horre. Bermio gudaratzik izan zuen zabala, hau geuri dat. Izarun asuntu da, bardien beste bat. Ez utzu sekule izaro estropadak eta bermiona da. Horretzik etzen da Madalen egunien, duez bermioko autoridadiek, izarora, alkatik etzaten dau telie. Como posesión de Sanke geuri da hori esaten, hone telieke posesión de propiedad esaten dena. Da hori amititen daui elantzobek, da mundekak. Torrek esaten dizin bitauek. Da bermioko alkatie dauela dauena, andrazkune gizunezkue, elantzoben saltaten dauen momentuen eskilatara, bertako alkatiko motentzo el bastón de mando. Da mundekako komotentzo mundekan. Da gero datoz dana bermiora, amaitzute hori alakue, da bermion etzen da arrozkuk eta zeizik eta. Totalde gauze bolitzo hori. Horbe mundekak esaten dugu euren nadala eta nik eta izartzen hor da gauze. Izaro da ban, daulekuen, da jelko ikulago. Idatxitxe dauen gauze bat papelatan, ze diskutitan asko zara. Tribunatan asko zara. Mundekako alkati da bermioko alkati gidurrek izatzen aurrera guet. Bakizu izaro zeuen esan balekide 3 milioi pesetako gaztu dakune guke Madalen egunien. Da zeuen pabiko legizuna zatekuk eta danak. Itzezuakin asuntu horren izan zuitzi balgien. Karo, bermioneko zetzen datzu hori. Hori zeize. Zeta, 3 milioi artea jaten datzui, zorra. Zatzu mundekari bat paga zeuek. Izarra mungo da beti. Bai zorra zeuri itorko datzu. Zatzu itzi bakin asuntu. Bermio zan da Euskaldun utze. Danak euskaraz. Bermiotarra bada, Ontzepen ekitz izango bermiotarra esan da bertokue euskaraz ez dakizenik. Alperra erderaz egin. Erabileri egin zeu, galdu. Jakintzie lehen baino milegezau. Industrizean txarrau, asko txarrau lehen baino. Osake, ekonomia aldetik lehen baino asko txarrau. Lehen arrantzale mentalidade eta arrantzale herri utzesan dana, gaur egunen jente de importanti da guerre zen. Estudizuko jente medikuk eta abogauek eta jente hona dago. Bermiotarra da, apalata barik gaiza alakuek. Zeran ezalek itzupa. Brabu ezagotzu, brabu ezade igual itzozuke intzozkune bebai, Zeitzik, itzozuen ibiltzen gizona, ona napala, makala, ezin zau ezak. Berak itzozuti inotzu, berak itzozu etzizaitzu. Bermion kulez, jentie berba, zaratatzu, igual inon bestaguetzen, hanbetik eta aurra esadeuz, zu lagun, holantzek arriba, aldarren bizu. Egize bero. Igual aurretik, geldirau! Uzeta zeuz aldarritzen, dana da aldarritzen. Bai handrape bai, ez bat, bai hanbetik horra berbetzeko aldarrin bide. Aldarri oiu, hori hau txuni dau, ezaketuko,